Zer deritzozuzuk memoria historikoa gordetzeari buruz? Zuretzat importantea da? Ba, importantea da, jakitzeko jendea jakiteko da gehiago ez gertatzeko ere. Udal batzarrak edo udalak pentsatzen dau zerbait egin behar dela, badinon zer gertatu zen gerra sasoien, ez da, hildakoa, presio zendakoak, zer deritzozu ekimen horri buruz? Ondo egongo litzekela, aztertu pizkat zer gertatu zen, eta eta batez ere izenak ere, jakiteko. Jakiteko izenak, eta nortzuk ziren, da hori. Da nola izan zen, eta dena. Zure osaba, Federico, Euskadiren alde egitearren hil zuten. Bakatu zuen, bai. Nik enuen ezagutu, baina amakotaten duenez, hori. Besterik esan nahi duzu, Bila? Eskerrak Gerediagako zerai, aztertzen da bilelako asuntu eta hori, erakusteko Abadiñarrai. Abadiñarrai aipatzeko zer gertatu da.